beste garaipen bat lortu duzu etxean, hasiera nahiko gogorra izan duzu, baina nolako izan da remontada hori? Bueno, hasiera nik uste patu dugu astebete geldioteko parada hori, eta gaina astebete gorra izan du, gaztena bitzat, joer gadexente da, eta berriz kompetizio ritmo hartzea kostatu zeigu, gaina ordiz izan aurkari eta ordizik damaki ritmo altua jartzen du partiduri. Orduan, nik uste nahiko lan izan gendula, horreneko bi kuartok heldu ginen moduen heltzen. Eta nola izan zen remontada hori? Zer esentizuen Jonek edo zer gertatu zen? Nik uste, Jonek esan, beti ez da, bakoitzek badaki zein behar duen, eta Jonek esan baino gehiago izan liteke, guk ekipo oso luzea daukula, 12 jokari daude jokatzeko pres beti, eta bereiek igual eskaxian gaitu ziren, borre ikusi zen gero 3. kuarton da bai 4. fizikoki ez ziela haietzen, bai bolak ez zizkien, gero faltak gaitu zitezkien, da gaitu ziren pixkat beso motz gaitu ziren, eta nik uste hor izan zala gure aurre pausoi emateko aukera amantzigun, tarte hori. Zu veteranoetako bazaitugu, kanteratik ere badituzu horrein bat jokalari, nola ikusten dituzu gazte hauek? Gaztek oso ondotuzte. Guk garra bakarrik jartzen dugu, gaztek kalidadea eta fisikoa jartzen dute. Etxean nahiko zorton ari zarete edukitzen, partidu gehiengoak ere garaitu dituzue, espero zenuten horrela astea demoraldia? Espero beti espero ez du, baina geho, zuk zure buru nitezuna eta geho kantxan kapaza bazean bai edo ez, bi gauz diferente die. Eta denak espero ginen astea, baina zaila da, porque beste ekipoak asko hobetu du eta aurra di joazte ez, baina bai, azkeneko urteetan horre ongea, eta guaini hor gaude. Ez dugu, espero dugu, azkeneko bi urtean inin deun akatsak ez zerrepikatzea eta aurren mantentzea. Ikusiko dugu, burrukatu imarkoa beti bezala zarautzen kontra daku gaina, hasieran nahiko flojo hasi izan, baina azkeneko lau partiduk ibazitue, eta ikusiko dugu. Jendea galdu dute, eta ematen dugu urte hasiera gorra intzaiela, baina azkeneko emaitzak ikusita, ematen dugu kimika hartu dutela eta aurra dijoaztela, beti bezala burrukatu imarkoa. Lo más infame de la historia, la mentira en toneladas de bombas. Toda gente diferente se convierte en sospechosa.